Bueno, geraldionen helburua eh, da pixka bat eh, aurkestea, eh, azaltzea zelan egin dugun Bruselan autoezkunde eh, egunetik aurrera. E, eta pixka bat ba eh, non kokatu garen, nola kokatu garen eta ze helbururekin egingo dugun lana eta egiten ari garen lana eh, Europako Parlamentuan. Bueno, autoezkunde E, biharamonetik, urrengo egunetik hasi e, hitz egiten eta, eta negoziatzen, aurretik e, e, oso estua genituen harremanak e, indartzen eta eta sakontzen, eta lehenengo egunetik, jarraitu genuen hitz egiten bi, bi talderekin, ezkerreko taldea, gue NGL, eta alerekin, Europa, Realiantza, e, Librearekin. Oso harreman e, naturala, estua, eta eta sakona. Esan behar da, talde bietan sartzeko aukera izan dugula eta Euskal Herria bilduk eskerreko taldean guen jielen e, sartzea erabaki duela. Euskal Herria bildu enjielen sartuko da esker berde e, nordikoan, ba, sinfein nordikoekin, erberetakoekin eta eta beste e, batzurekin eta enjielen bitartez, esker e, berde nordikoaren bitartez, ba guen eskerreko taldean. Guretzako oso importantea da adieraztea. eskerreko taldean egonik ere Euskal Herria Bilduk lehentasunezko harremana izango duela ALE taldearekin, eh Europa aliantza Librea taldearekin. harreman e, estua izango da e, egituratua, strukturala eta eta laun iraunkorra egiteko helburuarekin. Horretarako bideak ja ireketa irekita ditugu eta eta hori lantzen agerri gara eta datozen zen aste ilabeteotan, ba, ba, lan hori era formal batean, lan, iraunkorra irankorra egiteko, ba harreman e, hori era formal batean eh e, aurkeztuko dugu eta eta egingo e, dugu. Bueno, Euskal Herria Bildu beraz, eh, NGL-en, e, gu NGL, eskerreko taldean sartzea E, erabaki du gure helburuak e, betetzeko eta gure nortasuna ere oso era e, e, estuan eta garbian e, e, aurkesteko, jokatzeko eta lantzeko aukera ematen digulako bertan Euskal Delegazioa e, gara eta ambizia hundiz jokatzeko aukera ematen digu eta ambizia hundiz gure helburuak e, eta, eta lehentasunak kampainan zehar markatu genituenak defendatzeko. Konponbide prozesua e, indartzeko, erabakitzeko eskubide, Europako e, agendan, bete-betean sartzeko hori ere, eta jakina, ba, troikaren e, aurkako neurriei e, aurre egiteko, eta justizia sozialaren alde egiteko. Importanta da guretzat, batez ere, e, troika ipatu dut, eta krisi e, ekonomiko eta politiko garai honetan, eskerreko e, taldeak eredu eskertiar eta eta soberanista guk dugun eredu eskertiar eta soberanista garatzeko eta indartzeko aukera handiak ematen eh, dizkigula eredu alternatiboak aurkesteko eh, eta egunerokotasunean eguneroko lanean eskerreko eh, indarrekin talde berean egonda lan hori aurrera eramateko europa eh, inoiz baino eh, eh, nabarmenago behar duelako beste europa baten alde egiteak eta eta herritarrei begira e, lana lana egiteak. Bistan da talde baten egoteak e, beste aukera batzuk ere ematen dituela, batez ere e, aukera e, politikoak e, gure hitza e, era e, sakonago batean e, e, gure hitza indartua izan dadin Europako Parlamentuan aukera gehiago izango dugulako, Komisioetan Europako Parlamentuko komisioetan e, egoteko aukera hobea dugulako taldean egonda eta eta bistan da baita gure lana e, e, egiteko ba baliabideak e, ematen dituela. E, eta gure lehentasunak esan bezala bueno zertarako gaude talde horretan eta zelan egingo dugun ba bueno kampainan zehar eman genituen lehentasunak eh aldarrekatzeko konponbide prozesua erabakitzeko eskubidea eta justizia sozialaren alde egitea Importanta da baita esatea, guen jel, hasi egindan taldea dela, e, momentuz bosgarren e, taldea dela, jakin horrendik e, itxigabeko e, prozesua dela Europako Parlamentu osoan, eta datorren astean jakingo dela zehazmeat, ba, talde bakoitzak zepizu eta, eta indar duen. baina eskarreko taldea hasi eginda, undintu, unditu eginda e, nabarmen, eta bueno, gukor kokatzen dugu gure burua, jakinda gaina ale e, Europa Aliantza Librearekin izango dugun harreman estua eta bueno, ba hori da pizka bat kontatu nahi e, genizuena gaur.